Atzeko lehenbizikoa, ez? Eraman Abelek. Aztertu intzaio alere gainean, eta tanto hortxe bukatu da partida. Eta 3 urte nituen, Abelen kontra, lehitzen kriston pesta izan duzen. Modu bateo bestea, ikusi nuen ere burue, gain itzela, txapelak borrokatzeko eta irabazteko, eta netzat momentu hori importante izan duzen. Buruz-buruko bitxapel loik netzat pixkoak berezi bestetatik. Gogorrak izan du batzuk ere bai, ez? Lesion bat gogorra auki dut, jokuz gaizki ibili izan du naizen tempora bat ere eduki dut, gero greba garai ere gorra izan duzen guretzako ere bai, eta, bueno, izan du momentu gogor batzuk. Normaltasunez hartu izan du diot eta aurre egin ere bai. Ni pilotari bezala ausarta, azkarra eta abile. Igual jokaldi batzuk izango die, bueno, lehenbiziko aldiz, igual generazio honetan, behintzat gure generazioan nik initunak. Zabaletik entxokora, efektoakin, lehenbiziko alditan, lehenbizikotakoan izan du nintzen iken juga hori. Sakekin ere lehenbiziko urtetan, partio askotan nahastea lortu nuen, baina gero beraiek ere evoluzionatu zuen seitun eta gero mineitea zailo bada. 2020 edo 15-20 hola ibiliko naiz jokatzeko profesionaletan eta 500 esan zitaren gutxi faltan itula esan ilusio entzin, ez? Eta lortu ditut eta esan eretzako polit bat da.